Ongi etorri, Hezkuntza Aholkularitzako zerbitzutik irakasberrion programa diseinatu dugu. Unibertsitateko zure lehen etapan bidelagun izatea da gure helburua. Euskal Herriko Unibertsitatean egiten duzun lana 3 eremutan garatuko da: ikerketa, kudeaketa eta irakaskuntza. Bideo honetan, zure irakaskuntza funtzioetan bideratuko zaituzten eduki multzoetan jarriko dugu arreta. Horretarako, zure lana erraztuko duten eta informazio garrantzitsua eskainiko dizuten tresnarin eta erabilgarriak erabiliko ditugu. Ezer baino lehen, garrantzitsua da Euskal Herriko Unibertsitatearen filosofia eta hezkuntza eredua ezagutzea. Gure unibertsitateak hezkuntza eredu propioa garatu du, kooperatiboa, eleanitza eta inklusiboa. Ikasleak beren ikaskuntzaren jabe izan daitezen eta modu integralean, malguan eta gizartearen beharretara egokituta presta daitezen. 10 urtetik gorako lanaren emaitza IKD Iber3 da. Eredu horrek berekin dakar irakasleek irakaskuntza ikaskuntzan metodologia aktiboak ezagutzea eta erabiltzea. Horiek ikasleak erdigunean jartzen dituzte, gaitasunen garapenean fokalizatuz eta ikaskuntza eraikuntza prozesu gisa ulertuz. Horrela, ikasleek benetako arazoei aurre egin diezaieten ahalbidetzen dute. Praktika profesionalean aurkituko duten zailtasun eta konplexutasun mailarekin. Metodologia aktiboek zeharkako gaitasunen garapena sustatzen laguntzen dute. Euskal Herriko Unibertsitateak 8 lehenesten ditu, eta zure irakasgaira egokitzera eta testuinguruan jartzera animatzen zaitugu. Era berean, garrantzitsua izango da zure prestakuntza ekintzetan Nazio Batuen Erakundeak garapen jasangarrirako 2030 agendan zehaztutako helburuetako batzuk integratzea. Egin beharko duzun lan konplexuenetako bat ikaskuntzaren ebaluazioa da. Zure ikasleak beren ikaskuntzaz jabetu daitezen eta zure prestakuntza ekintza orientatu dezazun, ebaluazio jarraituko sistema erabiltzera animatzen zaitugu. Hala ere, amaierako ebaluazio sistemaren bidez ere, kalifikatu ahal izango dituzu zure ikasleak. Irakaskuntza eta ikaskuntza prozesu egokia bermatzeko, garrantzitsua da prozesu horretan parte hartzen duten pertsona guztiak konprometituta egotea. Irakaskuntza gidak eta ikasleen gidak hartutako konpromisoak eta zure irakasgaia garatzeko beharrezkoa den oinarrizko informazioa biltzen ditu, oro har eta testuinguru bakoitzera egokituta. Ezin dugu bideo hau amaitu gogoratu gabe Euskal Herriko Unibertsitatearen lana 3 ardatzetan egiten dela: ikerketa, kudeaketa eta irakaskuntza. Eta hemendik sortutako ezagutza gizartera transferitzea eta zabaltzea beharrezkoa dela. Espero dugu bideo honek plataforman aurkezten dizkizugun edukiak ezagutzen lagundu izana. Elazen zure esanetara gaude eta zure irakasle ibilbidea garatzen jarrai dezazun prestakuntza eta laguntza eskaintzen jarraituko dugu. Deitu edo idatzi, zu laguntzeko gaude hemen. Euskal Herriko Unibertsitatea, eman eta zabalzazu.